lehenengo urtia, maiatzaren 14. egunia, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldia. Haundia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen joan da etorria, ondarra harrotuaz murgiligarila, zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Armoita dinamitak eta sokagia, aguro ekartzeko etzan jende ila. Treinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Aliak egindako salto eta marrubak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arpoiakin hil zuten antziran hanguak. Txalupa jiran da erdian balia, gizonek egin zuten bainaiko belia, ikusi zuten ian hila edo hitua, legorretikan bazan bibata txalua. Bi metro luze gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal albuetan palabi, espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala hain zeuzkan ederki. Zezan 1.000 arrua, beste 200 mingainda tripa barruak, gutxi janaz etzegon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua.
jarri detegilaren alde. Hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez posturik anatsegintzu gaude. Gora hori jotarrak esan beldur gabe. Larri Borrez, bere kaletik Zierbena, 4:57, segundo batera, Hondarribia, Urdaibai, eta hori. Hazen nola zabetasuna, eta bolera, jarraitzen zuen. Dialoga eman bezaiko ez barkatu, lortu du estomara Hondarribia eta hori dira Zierbenari eta orain bai Gaboren aurra segundo segundo baten bueltan y segundo baina horretan metro bakarra ikabazen segundo batera Hondarribia Natiforio eta orain Urdaibai eta Zierbena hace leia, hace borroka, hace golpes alde laburrarekin, baina momentuak laguneko bosgarren postuak gaboko alde laburra hoy he venido bien pare parean berriro Hondarribia eta Orio eta benetan estaria hor zuzea eta benetan Nere gerrian Niros leinua Arraun horru biozkadaren oiuan Nere gerrian Niros leinua Arraun horru biozkadaren Eguzki printze, urrez jantzia Garaiz mina, dara maleia ontzian Denboretan, mirotzen atza Kantaurian, itxatzirik den batza
gazteian argina barrez datorkio mirotzari ribarrez itxaz gizon grezatzua ozetan minen uretan miroztua. Zara inoiz bakarrik joango miroz gogoa da zure arnazta izango zara inoiz bakarrik joango miroz gogoa da zure arnazta izango nire herrian Miros denura Arraun horru Diozkadaren horruan Nere gerrian Miros denura Arraun horru Diozkadaren horruan Eta Juan de Gane duena, Juan de Zirrena dugu, Galikoak eta bere kalean hori otatzen. Berean lanean Zirrena da elektronaren pizka bat ateratzen ari zaioa bere baino. Segundo bat, bueno, es segundo batera existe Zirrena Arrokeri gutxi, arrokin ere. Ez hori ere kontu hartuko dute jarriko dituzten referentziak estuago izango ziren lehendabiziko guzti horretan Orain bi, Orain segundo lekari. Hori recuperazioa hace leia, hace parekotasuna, hace Ungarri segundo bateratzez. Bueno, besteak batezean pañueloak eta ea gaur ere ondarekiakoak zentro baita segundo vas aumentando escucharen urrengoa Amalau berrogeita hamairu segundo berean Zirrena zen bi segundora nikorra besteko aldean zutik
Bi segundora Urdaibai, Otarribiari hiru segundo gehiago markatu dizkiote gauzak desente eta eta parekotasunak jarriko hori pierden hau segundo bat eta orain bai kaleen arteko mugimenduak norabideak bat bere kaleari eutsi besteari erraztasunik ez emateagatik orain bai lehen kalean nabarmen sartu dena eta ezke bihotziak galeriari batailako zirbena eta horio zirbenan Zierben aurretik 8 segundora gara, segundora Urdaibai eta Ondarribia 3 segundora. Eta berbeon eta gauza bera, esan behar dut eta zierben. Baina bestalde erabat berdinduta. Hala Bermio, me cago en hau. Hala, nik. Momentuan gabo, Ondarribiaren aurretik. Beltzen badu bigarrena eta... Hala Bermio! Ikazkena.
se sale, hoy se sale. Así ya con la movida. Vale. ¿Montado? Vaya. Escúchame, tú tienes la suerte de la cosa. A ver que no digo chica. Se lo estoy viendo.